Juan Arzamendi musika eskolara etorri gara gaur, izan be bertako agertokisa eta Euskal Herriko beste agertoki asko eta asko ondo baino hobeto ezagutzen ditu bateria jole moduan, alboan dakoten musikari Arrasatearrak, untza taldeko kide moduan ezagutuko duzue askok, baina gaur egun bestelako proiektu baten daue murgilduta, Euskal musika eta jasa uztartzen dituen Neguko Izarrak izeneko proiektuan hain zuzen be, eta horren inguruan gehiago jakiteko elkartu gara, berakin Peru Altubek, azaliz, kaixo? Apa, kaixo, txomen. Bueno, esan bihar da Neguko Izarrak proiektua, Juan Arzamendi musika eskola, bueno, danak badako arrazoi bat, gero azalduko dugu, ez da gaur hitzordu hemen ikiana. Esan dugu, Neguko Izarrak proiektua, proiektu berezisa jatorrizari dagokizunez, izan be zure musika ikasketekin lotuta dago, ez da? Pitxak konta iguzu, zer da, nondik eta zela sortzen da Neguko Izarrak? Bai, bueno, hau da nire bateria jaz ikasketetako gradu amaierako lana, izango zana. Eta, bueno, nire ideia, gradu amaierako lan horretarako, egin behar ditugu konposaketa batzuk, eta bestia, azkenean, kontzertu estiloko bat prestatu behar duzu, zure abestiekin, konponketa batzukin, eta bar. Eta, nik bai neuken gogo eta beti nahi izen dut, nire konposaketetatik aparte, nire bizitzan garrantzitsuak izan dien beste artista batzukin nahaztu eta apur bat horrelako proiektu bat ateratzeko gogo eukido beti, eta hau da urten dena. Esan behar da lana, musika entzunekin dela, baina, gero ikusiko moduan, atzetik kontzeptu batzuk landu behar esan dituzula, konposaketakei, esango dut, guk entzuten duguna lan badala, baina horren atzea lan handixe dauela, eta gainera notakin da guzti, ezta? Bai, azkenean lan akademikoa da, gure karrerak eskatzen duzkun lan akademiko hori, eta urte urte bateko lana dau atzian, egia da hemen dazen abesti asko aurretik konposatutako batzuk ere badiela, nire bizitzan zehar. Baina urte beteko lana da, lan intentxo bat, oso politxa egiz esan, lagun artean izan duguna, eta fruitua hau da. Jasa eta euskal musika, jasen jarriko dugu lehenengo fokoa, prestigioa badako musika genero bat da, ez dakik gero entzuten dugun, ez da? Jarraitziak dituen, esaten den beste? Ez dakit, nik uste dut, ez dala gehiegi edo asko entzuten den genero bat gaur egun, eta gaur egun bizigaren epokan, apur bat azken hamarkadetan sortzen dabitzen musika estilo berrixak eta eragin da, nik uste dut jasa bai da aurreko generazioen apur bat musika bat eta ez dakidana da, nik daturik ez daukat, orduan ez dakit gaur egun zenbat jentek entzuten duen eta zein bat ez. Egisa da, gure ikasketak jasaren inguruan doia zela eta apur bat gradu amaierako lan hori bebai jasarekin lotura izan behar dauen lan bat dala. Orduan, ni saiatu naz jasa apur bat nik maite duten jentiak entzungarri eukitxia eta ez izatea jaz oso akademiko eta zail edo espezializatu bat, baizik eta niri gustau alko jaten eta nire ingurukoei nire txekoei gustau jakien musika bat itxia. Jasa batetik, euskal musika bestetik, eta hori, proiektuan izenburutik bertatik igarri dugu, ezta? Neguko Izarrak izan be, euskal musikako bi izen handiren, bi abestiren izenen konposaketa bat esan geik, ezta? Bai, hori da. Esan beharra dau, 5 abesti nire konposaketa diela, eta gero ditugu bi konponketa. Bat Izarren hautsa eta bestia Negu Urbila. Bat Xabier Leten Izarren hautsarena eta bestia Mikel Aguaren Negu Urbilakena. Eta aurretik komentatu moduan, bi artista oso garrantzitsuak, nire hezkuntza musikalian eta nik uste dut Euskal Herri mailan bai diela bi artista potente eta esanguratsuak.
Eta, bueno, bi abesti honek aukeratu ditut, nik uste ezin hobeto kontzeptualki aprobat nire diskuak esan nahi dauenerako, ez? Hori da, kontzeptualki, edo kontzeptu horren barruan, ekuazio horren barruan, beste elementua sartu behar dugu, eta dira naturako lau elementuak, ez da? Sua, haizea, ura eta lurra. Bai, hori da. Eta horreia zeure kontu fandia. Bai, nahi izan dutena da, aprobat, bizitzako ziklua plasmau, lau elementu horreik ardatz hartuta. Bai, bizitzaren jaiotza, bizi eta eriotza hori plasmatu modu zirkular baten, ez? Esan digun amaiera batek hasiera bat dakarrela eta diskuan hori gertzen dabe bai, harmonikoki eta basierak eta amaiera harmonikoki berdina dielako eta bar, baina hori plasmatzeko lau elementuak hartu ditut ardatz eta lau elementu horreik die nire konposaketak. Jaz askok bapatekotasunak inez improvisazioak indatzen dago beste proiektu honetan, badakon lekua improvisazioak edo... Bai. Abesti guztietan dau improvisazioa. Hori bai dalako bere horretan, eskakizun batez, gradu amaierako lanerako, eta jazzak berak eskatzen dagoelako, bere horretan bere funtsian eta sorreratik improvisazioa dalako bere ardatz nagusinetako bat, eta guk badaukagu, abesti guztietan dago improvisazioa, eta bai, txandakatzen goiaz instrumentuak, ez da beti berdina, baina bai. Ez da hasieratik asmo hori izan, ikasketekin lotutako proiektu badalako, baina dagoeneko nolabait kontzertu batzuk eman dituzue, bat hemen bertan, Juan Arzamendi Musika Eskolan bertan, Oñatin begon zeinain, joan dane Domekan. Hori izan hasieratik asmoa, kontzertuak emutia? Nire asmoa berez grabatzia zan, hori bai. Behintzat geratzia daukola hor, inako lanak eta niretzako batez geratzeko eta horre fisikoan bai eukitzeko. Baina, gero bai nahi nauen nire txian aurkeztu, nire lagun eta familien aurrian, eta aukera desberdinak urten ziren, eta bat hemen egin gauen kontzertua izan zen, eta beste bat Oñatin urten zen. Eta zazpi musikari holtza gainean, danape zeuretako ezagunak, ikaskideak zailako, ez da? Bai, gu elkarri laguntzen gara, gradu amaierako lanak eta 4 urtetan ziar audizioak itxeko bai. Eta nik uste hori dela bideak emunduztan gauzarik politxenetako bat, dela zure maite duzun jentiakin eta 4 urte konbibitu eta bizi izan duzun eta musika egin duzun jentiakin zure lan hau aurkeztu alizatia, ez? Asko apoia hona zeurengan, asko babestu duztie, asko lagundu duztie, ze, hemen diskonetan euren aportazioak badaz, uste dut kolektibotasunetik badaukola apur bat, ez dela bakarrik nire kontua, euren abe badala, eta oso pozik nago alde horretatik. Gura zaben azala grabautak geraketia, eta grabautak geratu da, eskuarten dakoten disko honetan, CD honetan, gainera CD, zaintxua, ez da? Zaintxua nola bai, hor badako ilustrazioak, badako kontzeptu bat baita honen atzian. Bai, badau, Maider Aldaiek induzta diseinua, Vision arteko, nik bai, ez dakit ez, nire intentzioa bai izan bere horretan fisikoan geratzen bada, zerbait politxe izatea eta gehien bat niri gustatzea. Eta ni gustora geratzea eta niretzako altxor txiki bat izatea gero ez, etxian euki eta horre behintzat nire buruakin arro egoteko arrazoi bat eukitxia ez. Baina beste dimentsio bat hartu dago eta Maiderren diseinuekin eta holan, nik uste dut nik espero ez nauen moduko disko bat urten da azkenian, fisikoa. Nik bakarrik ez neuke inundik inora planteauko holan urtetia eta beste behin, beste pertsonen laguntzaz eta aportazioaz diskoa urten da. Maiderren ilustrazioak da, hitzak, bai. Batek esango dago, ezin jot fan kontzertuetara, baina entzute guztoko izaten, ez dakit kontzertuetara fan bidauen disku eskuratu aldi izateko edo bai, ez da? Oingoz bai, oingoz kontzertuetan bakarrik salduko die, nirekin kontaktau eskero bai, bidelketa batzuk eta itxeko aukera egongo da, baina
oingoz behintzat ez dago salgai dendetan. Eta kontzertuak emon dituzu, gradu amaierako aurkezpenaz gain, beste 3 kontzertu emon dituzu, aurrera begira, Peru, ze asmo dakotzu proiektu honekin? Egiz esan, oin ez daukat asmorik. Ez daukat intentzinorik, ez dut planteamendu bat, eta ez daukat. Egia da, sartzen badie proposamenak, edo, jendeak bere herrixetan nire proiektu hau euki nahi badau, beti daukola nirekin kontaktuan jartzia, eta gu gustorazko joango garela, aurkeztera. Baina, bere horretan esandakoa, ez? Osea, hau bide bat izan da, eta bide hori ezin hobeto amaitzeko, nire intentzioa zen nire herrixan eta aurkezpen batzuk egitea. Aurrera hauze etorriko da, kontzertuak bat oso ondo, eta bestela ni pozik nabia, indako bideekin. Esan dugu, ezta, untzan, ezautu zintxugun, gero proiektu hau dator, Neguko Izarrak aurrera begira, eta ja Neguko Izarrak proiektua be alde batera itxitxa, edo hortaz gainez. Musikari moduan, zela irudikatzen duzu zeure bilbidea, nun dakotzu jarrika pinu bate jomuga? Printzipioz ez daukat epe motzerako planteamendurik. Nik badakit geldirik enazela egongo, eta argi daukat beste proiekturen batzutan ikusiko nauzuela. Oin esan aldienak ez dauzkat, orduan nik ikuste nire burua irakaskuntzan, jentiai laguntzen, instrumentu zoragarri honetatik zerbait atara eta berakin disfrutatzera, eta bere horretan ikusten nire burua bai. Peru altu bekasaliz. Eskerrik asko, gaur Neguko Izarrak ez, proiektu hau igual hasiera nola bi hitzetan oso ondo ulertzen ez den proiektu bat, oso ondo azaltziarren, eta aurrerantzean entzungo dugu edo izango dugu sobre barri. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zu behitxo.